Apa kaixo, hementxe gaude atendan. Bueno, gaur gaude hemen txakolinan sekzioan, gure zauztarrak izan da eta gipuzkoarrak, gure beti saiatzea bertako produktua pixka potentziatzen. Eta 23 bodega ezberdinek nite deulana, dana dia kalitate handikuak, produktua ondo iteuenak. Eta gaur pixkatola aipatzearren, bodega bat aipatukoet, dala aizpurua txakolina. Aberundako aizpurua, hementxe. Bodega zentenarioa da, 100 urtetik gora. Eta etiketa berriak indadake aizpurua txakolina. Da produktu bat kalidadezkoa, ondarra bizurik niteuena, eta rekomendablia. Eta geho, bodega berdina daka produktu bat, izena duna aiaile. Eta aiaile da ere bai, ondarra bizurik niteue, baina da sobreliaz bada. Zango ginuke poteatzeko baino gehiago jateko produktu badala. Eta esango zuen, nondik dator aiaile izena? Aiaile da bertako aitona, bere profesioa zen, barrikaita burnila jarte zioen. Eta orduan hortik dator izena, aiaile, da profesio bat. Aber baten gustatzen zaizuen. Gerarte!